Oier Iñurrieta naiz, 25 urte ditut eta Gasteiztarra naiz. Gaur egun irakaslea naiz Gasteizko eskola publiko batean eta azkenengo korrikan lekukoa azkenengo kilometroan eramateko aukera izan dut. Korrika beti bizi izan dut oso gertuko, etxean beti jarraitu izan dugu korrika. Izeba Mireneka ekan egiten du lan eta beti kontatzen zizkigun sekretutxoak edo detailetxoak eta beti jarraitu izan dugu. Gasteiztik pasatzen zenean gehien bat. Oroitzapen polita dut adibidez Gozeren abestia entzun nuen lehenengo aldia. Oso abesti berritzailea izan zen nire ustez eta nik buruan daukat ordutik abesti hori. Oroitzapen oso politak ditut eskolarekin Gasteizko korrika txikia jarraitu izan dugunean edo Gasteiztik goizago edo beranduago eguraldi hobearekin edo okerragoarekin korrika egin dudanean lagunekin ordu luzez eta furgoneta noiz iritsiko zain urduritasun horiek eta oso presente ditut. Niretzako amets bat izan zen. Azkenengo korrikan 23garrenean AEkan lan egiten nuen eta eskaini zidaten Gasteiztik korrika pasatzen zenean furgonetan esatari moduan joateko. Eta hasieran ez nuen sinisten, baina kriston esperientzia izan zen, gainera oso egun polita izan zen, eguraldi polita, giro ederra eta ez dakit lau edo 5 ordu izan ziren, baina 5 minututan pasa zitzaizkidan. Ahotsa furgonetan geratu zitzaidan, ze gero nintzen 3 edo 4 egun ahotsi gabe, baina pasada bada ikustea zure hiria edo zure herria jendez beteta, jendea inpozik. Azkenengo korrika honetan ere esatari moduan joateko aukera izan dut, baina urduriago nengoen. Ze hortik eta 2 egunetara Bilboko sorpresa hori geneukan eta askotan burua joaten zitzaidan eta lekukoari begira hasten nintzen pentsatuz hor zegoela gure mezua, hor zegoela gure sekretua. Disfrutatu dut, baina ez hainbeste. Oso urduri nengoen bigarren honetan. Abenduko astelehen batean idatzi zidan AEkako lagun batek eta esan zidan hartuko dugu kafetxo bat aste honetan? Ez esan inori. Eta horra nintzen pentsatzen, zer esango dit. Pentsatu nuen agian Zumbarekin dugun proiektu horrekin lotura izan zezaken zerbait, abestiari koreografia bat egitea, edo Gasteizen dantza egitea, edo dena delakoa. Eta elkartu ginen eta esan zidan, guazen izkina batera, taberna batean. Eta nik, Jesus, zer esango dit honek orain? Eta hasi zen kontatzen aurtengo korrikan Gastei leku berezia emango zitzaiela, abestian, zapia atera zuten, eta nik, oso ondo, eta jarraitu zuen esaten, eta mezua ere gaztek egiten nahi dugu, eta nik, oso ondo, eta esan zidan, horria esan zidan, 7 probintziak, 7 lurraldeak egoten nahi dugu, eta nahi dugu zu Araba izatea. Hor ulertu nuen ja zergatik ez buena inorri ez errez esatea, eta dardarka, negarrez, uste dut, kostatu zitzaizkidan ez dakit 5 minutu behar izan dituen galderaren bat edo egiteko, baina 7, baina nola, baina gero irakurri behar da, horra nintzen horrek suposatzen zuen guztia. Denbora eman zidan analizatzen, eta oso momentu polita izan zen. Hor egon ginen galdera pilo bat egin nizkion eta baiezkoa eman nion, eta gero etxera joatean hasi nintzen ulertzen zer suposatuko zuen horrek, besteak ezagutzeko, noiz ezagutuko ginen, nola egingo geruan, galdera pilo bat sortu zitzaizkidan. Baina oso momentu polita izan zen. Gogoratzen dut perfectamente ze tokitan eta ze maitan eskaini zidan. Oso urduri nengoen, niretzako zen, eskolako lehenengo eguna bezala edo udalekuetan zoazenean lagunak egingo dituzen edo ez, niretzako hor, ez dut esan nahi kezka edo beldur, baina kezka desenten nituen mezuari dagokionez, baina banuen ere ondo konpontzearen kezka hori niretzako oso garrantzitsua zen pina polita egitea, elkarrentzutea, konektatzea eta hortik aurrera mezua idazten hastea. Pare bat bideo dei egin genituen, bakoitza punta batean eta bakoitza bere ordutegiekin, eta gero elkar ezagutu genuen Altsasun, otsailean, Altsasuko inauterietan. Eta oso polita izan zen. Egun horretan gehien bat izan zen elkar ezagutzea eta bakoitzak zer egin nahi zuen edo zerrez, ez ginen idazten hasi. Hortik eta aste betera bai elkartu ginen ozaetan, garaion sorgingunean eta horria ekin genion mezua idazteari. Eta uste dut, zazpirontzat nahiko esperientzia atsegina izan zela, zaila ere izan zen. Zazpiren artean horrelako mezu bat idazteak ere buruko min asko sortu zizkigun, maila individualaren eta kolektiboan ere nik uste.
baina niretzako oso polita izan zen. Beste seiei besarkada bat ematea eta nondik datozen ezagutzea, azken finean gure errealitateak ere euskararekiko oso desberdinak dira eta niretzako oso aberasgarria izan da ere beste sei lagun, beste sei aliantza egitea toki desberdinetan. Prozesua hasi zen, esango nuke, Altsasun elkartu ginenan, mezua idaztaren prozesua, ze hor ez ginen idazten hasi, baina bai jarri genizkion elkarri etxerako lanak. Eta zen hortik eta aste betera genuen asteburu pasa horretara, bakoitzak eramatea testuaren luzera zeukan proposamen bat. Hori bidali behar genion elkarri ez dakit ostegunean. Ostiralean gero bakoitzak etxean irakurtzeko, beste seiena eta horren gainean larun batean proposamenak eramateko. Ordan pixkat horrela hasi ginen. Aste horretan zehar nik 1000 aldiz hasi nuen dokumentu bat eta 1000 aldiz borratu nuen guztia, ze bakarrik egitea. Zazpien artean egitea zaila badar, niretzako bakarrik asko okerragoa izan zen. Ordan larun batean hor bagenituen 6 edo 7 zirriborro eta horren gainean hasi ginen ekarpenak egiten. Oiana idazlea denez, proposamen eta dinamika politak planteatzen zituen, orduan, baten gainean 6 ekarpen edo. Gero blokeatzen ginenean, 10 minutu isilik bakoitza bururatzen zaiona idazten. Eta hortik zer aterako dugu. Gero lortu gunen gorputzaren metafora, gorputza guazen tiratzera hemendik. Eta joaten ginen gortzea bakarka gela desberdinen batera edo, eta ordu asko eman genituen. Uste dut larunbat gauean denek genuela jakea burutik ateratzen. Nik batzutan esaten nuen, ez dakit aterako dugun edo. Eta gure asmoa zen, igande osoa ere ematea idazten, testua bukatuta eta denak gustora egon arte. Baina igande goizan uste dut askoz freskoago esnatu ginela, askoz desberdin ikusten genuen dena, eta igande guerdian, uste dut 12etan edo genuela ja testua, eta niretzako oso momentu polita izan zen hori badugu esan genuen momentu horretan, ez? Jazta, hau izango da. Ze bagenekien, hortik ez genuela berriro aldatuko, ez ginelako berriro elkartuko eta korrika astear zen bukatu genuenean mezua. Oso momentu berezia izan zen hori. Gainera niretzako Araban idaztea Ozaetan Garaion Sorgingunea dela toki zoragarria, otsailean izan zen, baina eguraldi zoragarria egin zigun, paseo politak emateko aukera izan genuen. Ni ez nahi sortzailea, baina horrelako sortze asteburuak egingo nituzke. Lagunekin, eguraldi ona, toki polita. Gehien antizipatzen nuen momentua 3 hilabete horietan zen, hori, lekuko hartzearen eta irakurtzearen momentua. Askotan, aurreko hilabete horietan ez nintzen gai ikusten, hainbeste jenderen aurrean irakurtzeko, lekuko eramateko, oso irudikatzen nuen, oso kaotiko, oso negarrez urduri, ez dakiz zer. Eta uste dut geneukala, hainbesteko gogoa, esateko ia, egiteko ia, gainetik kentzeko eta ospatzeko ia, gogotsu hartu genion lekukoari, elkartu ginen hor, batzuk larun batean egin genuen jalo Bilbon, eta igande goizan ja elkartu ginen 7 korrikako ardudunekin, eman ziguten azken zenbakia zeukan petoa, eta eske momentu hori ikusi genuenan ja furgoneta bazetorrela izan zen, 7 eman genion elkarri besarka estu bat, eta polita izan zen, nik hartu behar nuen lekukoa, nizan behar nintzen 7etako lehenengo, eta ez nekien oso ondo nola jo Lurdesi hartu behar nion, eta jatzetiko jukatu zidaten hartu da duneko, ja! Ja zubia bukatzen ari zen, eta 7 eraman behar genuen. Eta oso polita esan zen, zubiaren momentua gogoratzen dut dardarka, gero jendeak esan zidan zubia pixka bat mugitzen zela, orduan ez dakit nire hankak izan ziren edo zubia. Niretzako hori izan zen zoragarria. Nire asko lagundu zidan lekuko eramate horretan negar egiteak gero lasaiago irakurtzeko. Eta nire ustez ere asko lagundu zigun, bai bidea eta irakurtzea, besteengandik gertu eta kontaktu horrek uste dut asko lurreratu gintuela. Bilbo zegoen jendez lepo, gainera eguzkia atera berri zen eta niretzako oso impactantea zen irudia hainbeste jende eta horrenbesteko isiltasuna, ez? Txalo zaparra da polita, baina gero, lekuko ireki genuenean isiltasun osoa. Eta nire beldurra zen azkarregi edo gaizki irakurtzea edo trabatzea, baina hitz bakoitza dastatu nuen, oso gustora geratu nintzen, uste dut denek irakurri genuela oso ondo, eta gero ospatu genuen, por fin, kontatu al genuelako gure sekretua. Ez dakit, askotan modu baikorrago batean ikusten dut, beste batzuetan ez horren beste zeikideekin, egoerak eta lurraldetako kontuak ikusiz, pentsatzen dut Gasteizen,
ez dakit zortea, lan handia egin da, baina Gasteizen joera nahiko ona dago. Uste dut azken 10-20 urteetan euskarak toki asko lortu bituela eta esango nuke norabide horretan ari garela. Egia da erabilera, abiatu ginen tokitik. Orduan, ni oso baikor nago, Gasteiz batean gero ez da gehiago entzuten dut, uste dut eskaintza gehiago ditugula aisialdian, kaletik gehiago entzuten dut euskara, baina badakit egoera ez dela horrela Euskal Herri osoan eta oso egoera konplexuan dagoela eta oldarraldi handi bat dagoela euskararen kontra eta horre aktibatu behar garela. Orduan ez dakit, uste dut aurrekoan komendatzen genuena Zazpiok, euskara da korrika eta korrika artean gertatzen dena. Orduan, mendik eta aurrengo korrikara bitartean konkistatzen ditugun espazio berriak edo berreskuratzen ditugun kendu dizkiguten hainbat eskubide eta espazio. Baina ikusten dudan etorkizuna da borrokan jarraitu behar dugula, korrika jarraitu behar dugula, ez bakarrik 11 egunez 2 urtean behin, baizik eta hori, korrika eta korrika bitartean, gero 11 egun horiek badira ospatzeko, borrokatzeko eta indarrerak guztaldi politori egiteko egunak, baina uste dut jarraitu behar dugula horrela. Polita da ere lurraldeen artean, lurralde bakarra garelako ere aliantza horiek egiten eta ikusten beste tokietan nola asmatzen duten gauza zehatz batzuetan eta hortik, etengabe berrasmatzen eta etengabe aterabide berriak aurkitzen. Horrela jarraitu beharko dugu. Korrika egiteko zapatilak ezin ditugu kendu, euskarari dagokionez.